ikaragarria dun neska. Sartzen dun pertsona baten izena eta ari buruzko guztia ateratzen du. Egin duen onena eta txarrena. Ero baten weborria izango duen. Orrialdearen izena gizaki.org dun eta zinez interesgarria dun. Lan piloa daukagu eskuartean. Gure arteko harremana zenbat eta sendoagoa izan, orduan eta errazago mantenduko dugu bakea munduan. Orduan eta errazago desagerraraziko ditugu gaizkileak mundutik. Bi mila eta bateko irailaren 11an musulman talde batek, Alkaedakoak, 4 hegazkin bahitzen ditu bidaiariz beteak, eta hainbat eraikinen kontra zuzentzen dituzte. Ekintzaren ondorioz, 2.986 pertsona hiltzen dira. Erantzuteko, Bushen administrazioak, nazioarteko terrorismoaren aurkako gerra izena duen kanpaina jartzen du abian. Gauzak horrela, urte bereko urriaren 7an, Afganistan erasotzen dute. Lurralde horretako gobernuak 11S-ko atentatugileen buruzagiak babesten dituela aldarrikatuz. 10 urte pasa dira eta gerrak eta okupazioak lehengoan dirau. Urrengo erasoa Iraken kontra zuzendu zuen, naiz eta Nazio Batuen erakundea ados ez egon. Bushen gobernuak Britania Handiaren, Espainiaren, Poloniaren eta Portugalen laguntzarekin Saddam Husseinek suntxipen handiko armak zituela eta nazioarteko terrorismoari laguntzen ziola argudiatuz, 2003ko martxoaren 20an abian jarri zuen Iraken aurkako erasoa. Gaur egun, oraindik, okupazioak lehenean jarraitzen du. Bakea eta oparotasuna ezaugarri izango dituen mundu harmonikoa eraikitzeko, giza eskubideak oinarritzat hartuko dituen nazioarteko lankidetza indartzearen aldekoak gara. Gure garapena giza eskubideetan oinarrituko dugu. Etzan jarri kontu esatxiginik. Munduko kultura askotan, batipat lurralde pobrekoetan, emakumezkoen eskubideekiko errespetu falta onartezina da. Ez genituzke onartu behar giza eskubideak urratzen dituzten portaerak. Pertsonen duintasuna ez da izaten pertsonaren historiaren eta kulturaren araberakoa. Duintasuna eskubide bat da. Pertsona orok daukan eskubidea. Giza eskubideak unibertsala dira, eta guztion ardura da haiek zaintzea. Munduak muga eta aukera berriak behar ditu. Aurrerantzean, ez da izango lurralde garatuak eta lurralde garatu gabeak aurrez aurre izango dituen mundu bat. Ez beltzak eta zuriak aurrez aurre izango dituena. Ez da emakumeak eta gizonak aurrez aurre izango dituena ere.
Guzti-guztiek ikasteko aukera izango duten mundu bat izango da, eta sortze berri bat gauzatzeko aukera emango digu. Giza eskubideak ez dira etxebizitzara, elikadurara, eta behar materialei mugatzen, ez. Pertsona handi egiten duena da, beste izakiek ez dauzkaten eskubidez goza dezakeela. Izan ere, pertsonaren eskubiderik handienetako bat, bizitzaren pasarte guztietan zoriontasuna lortzea da. Eta horrela dorra horrekin? Sartu aldo nire izena, ea zer gertatzen den.